Bigarrengo platera, postria. Ze postrin bertzu? Ba, ingo dugu ardiresner flan bat, moskatel txuri gelatina batekin. Hori da, osagaiak izango dizkizuet. Gelatina horriak, moskatela, azukrea, esnegaina, mamirako prestakina, ardiesnerrea, eta listo. Prestazitzeko. Nondik hasiko gea? Bueno, hasiko gea... Esnia irakiten? Hori da, esnia irakiten, esnia eta esnegaina irakiten. Hori da. Ite duna da, parte bat, esniaren parte bat erabiltze dugu hotzian, Hemen zema garrizu, litroa baino gutxi jo, ezta? litro erdi bat eta litro erdi bat. Vale, hori da. Vale? Ondo. Eta hemen botatze dugu mamileteko... Bai, prestatuta etortzen dana hori da. Hori da, hor sobretxotan saltze dute egozen supermerkatutan. Hori da. Honek egiten dena da, gero, konjunto guztia gortzia, ez? Bai, hauek... gorputz hartzia, hori da, bai. eta jarriko dut dena batea, Bai. Eta bai, esnia, Bilak. irakiten, azurbiakin. Eta, azurkia kutsatekin. Lau bat kutsara da. Hori da. Lau kutsara da. Lau bat kutsara da ikusi duzuen, litro erdi bat Vale. ardi esnerrea eta esnegaina beste litro erdi bat. Eta, hau desein. Hori da, bai. Eta egite dudana, behin irakiteunean, botatze jau hau gainea eta berriz irakin hasi. Eta behin irakin hasitakoan, ja jartze dugu, ja zeu nahi duzun modetan jartzezu, osten utzi gau batez, eta ja urrengo gunean listo da jateko. Hori da. Vale? Hori irakin bitartean, nahi badezu, jute gaz egiten, moskatelen gelatina egiten baita ere. Bai. Jarriko dugu hemen, bueltak emateko, espeatzeko, hau ziko dugu hemen listo. Listo. Eta gelatina egiteko, guk erabiltze dugu Naparruko moskatel txuri goxo bat. Hori da. Eta berdin jartze dugu, botella osorako berdia 3 gelatina, botella erdi bat egingo dugu gaur nahikoa. Litro erdi bat, horrela. Litro erdi bat. Ze botella bolita, Bai. Bai. Eta goxu gaina. Goxu gaina. Parratu berko, ordan bizka. Eta Naparra nola ez? Badakizu, ultzama inguruan gabiltzala. Bai. Eta egiten da, irakiten jarri, eta behin irakiten hastenean uste jo, 4-5 minutu alkohola galtzeko besteik ez. Hori da. Hore, azkenean. Horiek uretan bihundu. Hori da, hauek bat eta erdi nahikoa da zehantzako, hauek uretan bihunduko ditu. Hori da, ondo. Eta zehatzenean, alkohola galtzeunean, nasiko jo honei, eta baita ere osten jarri, eta urrengo gunean jagotza honean, ite du kolatu, eta gero saltza bezala ere gainetik. Arki. Zea, hemen ardi kontuakin nahi, ardi esniakin horrela, eta zuen inguruan, ulzama inguruan horrela, oso famatu da, mamila, ez, da gaina beretik ardi asko, eta ardi esne herria, ez? Hori. Eta urte guztia mantendu berko zuen. Hori urte guztien ez da. Erabate egin da, beste erabate egin da, baina beti esne kontuak, ez da? Hori da. Oain enpresa badao, ja esnia erregustu egin saltzeuna, ez? Guk horrekin diteu lana. Hau, etortzen da ja... Hori da. Nik uste, inguru hortan beti ematen diozuela puntua erregustuena. Hori da, lehen bere garaian, ardiak geisten dituztenean, hartzaileak irakiteko, esterizatzeko, ite zioten zutan zeon harri bat esne barrura bota, ez? Eta bere temperaturakin bera irakin iten zan. Eta horrek erregustu puntu hori mate zion, ez? Eta hori, gaur egun... Eta gaur egun, jendeak gustoko duenak eta nahi duenak, badakizu, erosi ja gustu horrekin. Hori da, nahi duzu erregustuakin, eta... Bai, harria eta burdina... Naturalakin, hori bakoitza bere gustua. Hori da. Hemen izan dugu, baita ere bai, gogoratzen naiz. Etorri izan zean, Elbeterriko neska, Helen Urruti, eta beak intziun hemen kaiku barruan dola berotu, toriana eta gaur egun amak egiten dula, baina hori ja zaila da lortzia norbeak egiteko. Hane guendikan bakarren bagelditzea, eta horrelako festa dian da ite jaulako erakusketak eta dituzte. Baina bezala badakizu, zuzenien erosi eta listo. Eta bueno, eta postre basi ginen, normalian eguneko menuan egiten hasi ginen, eta jende asko gustatzen egiten nun flana normal da, flanera da jartzen genuen, eta erabiltzen genuen gainetik esti pixkatekin, o bakoitzen nahi zuen bezala, ez? Eta jende asko gustatzen zeion, ez? Eta zen, batean dik bueltatxo bat eman berri jau, eta egin behar dugu xose kartan jartzeko, ez? Jake, epa, kontu. Bai, joatez nila. Honei ja, guain ingo diguna da, botako jau, beste esnien partida, zera... Hemen geho hautza horrekin naztuta bat hona. Honek egiten da gero gortzia, ez? Eta beste irakin bat eman, eta listo.
Eta, bueno, orduan, erabaki nuna da, nola ja azukriakan da, nahiko esnegain desintakan pixkat, nahiko lodilla bezala, ez? Eta freskotasun pixkat emateko, gelatina hotz bat gainetik botatzea. Eta gero frutu lehor batzuk dira, irakin azte berrezea. Bai. Zetxuko jo pixkat zugura honek. Pixkat ekibertzu irakiten, orduan Baina oso gutxi, esan ja, pixkat zugura. Bale, listo, xoa jarri ez, Hori da. Eta gero bitarte honetan horrek arrizu zea, non sartu bertzun tramankulo berezi bat, ez? Hori da, bueltak ematen esan genuen bari. Presentazioa politxo egiteko eta beti ere biztagine, horixe, ez? Hau da, silikonako molde bada, eta, hau erositen daula isen, hori da, bai, hori gaur egunean, sukaldaritzako denda espezialutan errez lortzea. Eta egingo deuna da, hor barruan sartu, osten utzi eta bine hotza daunea ateatzezu eta giltzen da borobi. Pizko deun, pixkat, danez kontatu. Moskatelare ja irakiten hasi da, guztilloa hori da, parea minutuan gehien bada alkohola galtzeatik. Hori, orduan egongo geha, murriztu arte, eta hau xoa ikiko den. Hau ja listo da, hau ja moldetan sartzeko listo da. Ja behin irakin preparatu gota eta berriz irakin da gero, ja listo da. Basik hau ja, moldian sartzeko. Erabili esakeu ja. Eta hau listo. Vale. Nahi baizu ja sartze du moldian? Bai, sartu. Vale. Orduan, pasako dugu pixkat jarratu, onta? Bai. Horreak gehien bat honea sartzeko, ez da? Zulotxo ontatik. Hori da. Kontuz, a ber, somozko punteiaka, hori da. Ondo, ja puntu hartuta dakazu. Bai, bakina betetzitu, Bai, hola banamanan guztiak, ez da? Guztillo da, gogoraino betetzia. Eta gero hemen, pare bat egunien da horrela, osgailuan, mantentzeko ere ondo, ez da? Bate problemik gabe. Hori, lau bost egun ondo mantentzeko. Ondo. Hauen guztillo esango zen hori, bai. Gogoraino beteko. Gutxi falta du, Oso gutxi, bai. Listo, bete gogoraino. Eta hauan, osgailuan sartuko dut? Hori da, osgailuan sartu eta behar ditu gutxiera era sortzi bat orduo dana gortzeko. Hori da. Ura sartu dut eta beste bat atea dut. Denbora pixka gehiago zamakina. Bale. Oain gelatina bukatuko dugu, ja alkohola galdu du. Bai. Gelatina ura ondo kendu, ja hidratatu da ikusi, leheno gara zen. Bai, zituen bihuntzen da uretan, hori da, bai. Barra bota. Eta berotasunekin urtu da. Baretan urtu ingoa, ondo nahastu. Eta hau berdin, jarriko dugu hementxe bertan. Hori utzi. Eta baita ere, utzi behar dugu beste gau bat edo, bueno, gortu arte, ez? Kamara baita. Hori da, hau sartu, eta gero barruan dauna atea eta listo. Hori da. Hau listo? Ja, gorputz hartuta. Behin gorputz hartutakoan, iteuna da kolatu, gelditzeko saltza bat bezala. Hartuko dugu. Koladore hau. Iragazi. Iragazi. Hori. Ba, iragazi hori. Pixkanak egikazten. Ba, ikasi hori da. Hori da. Bitartean esan zazu, zuen Litazo herrira juteko aukerak, ez? Kambitxo aldetikan, alderdi batetik bestetikan. Ba, xatik junezkeo, Donosti aldetikan, Amabosta, hori da. Eta Urritza Latasako saldian atea, eta gero jan... Han herriz-herriz? Han herriz-herriz, handikan 19 kilometroa da. Hori da. Irtera izaten da Latasa herrira, eta gero hortikan... Hori da, han jakusian jartzen du. Pasa berda, eta... Lizazo, eta... listo. Eta listo. Eta bestela beste aukera, ondearri bin galditik eta junezkio, egin da 21 batian. 21 batetikan, hori da. Bastaneko biretikan, eta gero... Belatiko portutikan, pasa, eta utzame izte segeter, ez? Kusi duzu, eta jakitu da. Nire baizu ja montatzen jungo gea. Bai. A ber, ze sorpresa, ze forma hartu duen, molde honekin. Ez, kentzen duzu moldia kontuz. Gitu polita, Piskat, ezi pixetatu zela ebitzeko, eta vuelta, eta geltzeu bolobi. Ze polita. Eta gero ite duguna da, gainetikan moskaltaz gelatina pixka bota, napatuz. Baten bolak ateatzeko, helauak ateatzeko bola bizara baina ez, moldetxoa. Eta gero bukatzeko, botat dizkio frutu lehor karamelizatuta.
gainetikan, eta hola toke kurgente bat ematen jo baita ere, ez? Bai. Du moldia ikaragarri gustatu zaizu, Ba, gaine molde hauek labian esartu lehizke, eta bueno. Mira. Ze gauza desberdin egiteko? Hori da, ba. Zer abiltzen zuzuk normalian, ezakin makarika, mamilakin makarika, no? Bai, atzen aldion eta mitza bai. Igual beste aldatzen zinen batean. Eta gero gainean beste te jatxoa baita ere, txean izdeuna, baita ere fruto lehorrena da. Eta horrela, listo platera. Listo. Izue, badakizue, orgi jatetxean, litzazon, ze gauza originalak egiten dituzten. Gutxikusila eta kasu honetan, molde hau, aurrenengo aldiz txorienen. Azkenean, bi plater oso tradizional batetik, itxura pixka da aldatuta eta, hori da. Oso erakarrak. Hori da. Eta zea, ke puntu horrekin, ezta? Gogoratu, guk badegu gure webgunea, nahieran, txorien programan klikatu eta bertan irtengo gea. Bai, aste honetan egingo ditugun errezetakin, orgi jatetxekoakin, baita ere aurreko astetan egindakoakin. Eta zuek izango duzue baita ere webgunea. Bai, badakau, eta da, bikoitza orgirestaurante.com. Hori da, eta bertan irtentzen da, zuen jatetxeko argazkiak, eta dana. Meruak. Nola iristen da Ultzama ingurura, Naparrura, badakigu nun dagoen, baina zenba kostatzen zaun askotan, kostaldekoai barrura jute, baina bueno, ikasi dugu biria eta izango behan. Hori da. Gure xefaren azken ikutuak ezan, tastatu, eta gaurko saioai amaiera, baina itxaron pixka, bukatu arte. Esnea eta esne gaina irakin. Mami prestaketa esnearekin urtu, eta aurrekoari nahaztu. Guztia irakin. Moldean zartu eta osgailura eraman. Moskatela berotu eta murriztu. Gelatina horriak bigundu eta moskatelarekin nahaztu. Osten denean iragazi. Mamia moldetik atera. Moskatela gainetik ipini. Fruitu lehor karamelizatuak eta intxaur teliarekin apaindu. Dastatzeko prest. Telia inda ekarri duzu etxean egiten telia? Bai. Atzenean da mantekila, glukosa pixkat, frutu lehorra eta azukria. Da gero labian lehortu eta listo. Mamila beti mamila, baina moskatelaren ikutuarekin, mami berezia. Espeziala, ezta? Oso usuelta. Hori da. Eta espeziala itatu dut, eta berriz bueltatzen gea, momento batean, moldi ikaragarri gustatu zait. Ikusi zuen, flan hemen sartu dut mamila hemen esnea irakiten, eta gero, ze gauza polita indan, ez? Eta nondik lortu duzu, zeuk egina, nola da? Guanda da urte batzuk bulli jatetxean egin lanean, da beste gauza batzutako erabiltzen genuen, da ideia handik ekarri nuen, eta bai, hasiera batean kostu zitzaidan hemen lortzia, baina nahi lagun bat egin zizkian espreski, baina gaur egun errez lortzaia. Errez lortzen dira. Gaina forma desberdinekin daude. Eta bullin izan zinean orduan, Bai, denboraldi bat inunan, eta esperientzi polita. Hori da, Mikel, bullin izan dakoa. Gaur, bi plater zoragarriak esplikatu izkigu. Eta oraindik alkarrekin 4 egun. Han izan barin bada, zue pentsatu, zenba gauza, ze politak, ze originalak egingo izkigun. Astiari hasiera eman diogu, baino ez bukaera. Bihar arte, ondo izan, eta bihar berriz hemen Bazkalondoan.